Hirugarren ariketa honetan, berriro ariketa teoriko bat, eta nahiko kuriosoa, hemen gauza asko aldira ikasi, edo indartu, edo fijatu gehiago. Zaten digute, px zati x ken bi, zatiketa hori zehatza bada, galetzen digute, ea zer aldugun esan p biari buruz. Polimeroen balioa, pxen balioa, xa bidanian. Zatiketa hori zehatza bada, ondarra 0 da. Zehatza badako. Eta ondarra eta p2-ren balioa bardina dira. Beraz, zer aldugu esan, p2 0 dala. Beren kasuan. -5 da px-ren erroa. Zer aldugu esan, px zati x gehi bost zatiketari buruz. -5 bada erro bat, horrezen edo p -5 0 dala. Lau da, px zati x ken -5, edo zati x gehi bost, zehatza da. Aldugu esan, zatiketa horren ondarra 0 emoten duela. Bi gauzarik aldugu esan, zatiketari buruz. Zatiketa zehatza dela, edo ondarra, zatiketa horren ondarra 0 dela, gauza bera. Bebai, algen nuke esan, baina ez zatiketari buruz, baina polinomioa izango da zatigarria zati x gehi bost. Edo, x gehi bost da px-en polinomioaren zatitzaile bat. Dana dira sinonimoa. Eta galtzen dizute, zer hartu duzu oinarritzat aurreko bi galderei erantzuteko. Denbora guztian erabili duguna, izan polinomioaren balioa eta ondarra bardina direla. Beraz, ondarraren teorema. Hori da, kontutan izan duguna. Edo, ni bentsat kontutan izan dutena. Zuek igual beste gauza bat erabiltzen zuen.